Emakumeen Euskal Koparen zozketa egingo dugu, final aurrekoak, eta hortik gero ja finala nor jolastuko den erabakiko da. No, vamos a proceder al sorteo de la Copa Vasca Femenina a las semifinales en campo neutral y a partir de ahí se decidirá quiénes disputarán la final el domingo. Final aurrekoak dakizuen bezala ostiralean izango dira, maiatzak 30, eta finala ekainak 1ean. Las semifinales se disputarán el 30 de mayo y la final el 1 de junio. Zozketa egiteko, pendiente dagoenez partida bat jolastea, hor dekogun bola baten ipintzen du, partidu horretako irabazlea izango dena, orduan pendiente dagoena. Eta beste hiru taldeak badaude. Talde hauek dira Paul Barrak, Zarautz, Elorrio, eta gero irabazten duena Real Sociedad C, Mariño Club Deportivo partiduko irabazlea. Vale, para el sorteo tenemos cuatro equipos, que como hay un partido que está pendiente, que es los cuartos entre la Real Sociedad C y el Mariño, en una de las bolas está puesto pendiente, que será el vencedor de ese partido, y en las otras tres, los otros tres equipos que han obtenido o han logrado clasificarse para las semifinales, que son el Paul Darrak, el Zarautz y el Elorrio Club Deportivo. Entonces haremos el sorteo extrayendo las bolas y en el orden en el que extraemos las bolas se disputará la primera semifinal a las 5 de la tarde, es decir, la primera bola que saquemos será el equipo de la primera semifinal local y la segunda visitante, y las otras dos bolas, la tercera y cuarta bola, será el tercero el equipo local de la segunda semifinal y el cuarto el visitante. Esan dugun bezala, hemen lau taldeak ditugu, edo hiru talde eta bestea pendiente dagoena, eta bolak aldatzen ditugun ordenaren arabera, lehenengo taldea izango da lehenengo partiduko etxeko taldea, eta bigarrena lehenengo partiduko kanpoko taldea. Eta hirugarren bola, bigarren partiduko etxeko taldea, eta laugarrena kanpoko taldea. Bale? Lehenengo partidua esan dugun bezala, arratsaldeko 5etan izango da, ostiralean, eta bigarrena 7:15etan. Da semifinala igandea 12etan. Vale? Como hemos indicado, semifinales el viernes a las 5, la primera, y a las 7:15 la segunda, y la final a las 12. Orduan, hasiko gara, vamos a hacer la extracción de bolas, bolak aterako ditugu, poltsa bat, eta horrela ikusiko dugu ia. Lehenengo partiduko etxeko taldea izango da Paul Darrak FKT. Lehenengo final aurrekoaren etxeko taldea, semifinalista y equipo local de la primera semifinal. Eta kanpokoa, equipo visitante, Elorrio. Elorrio. Entonces, lehenengo semifinala, primera semifinal, Paul Darrak, Elorrio. Bigarren semifinala, orain aterako dugu, eta hau izango da Zarautz, bale? Bigarren partiduko etxeko taldea, eta bigarren partiduko kanpoko taldea, printzipioz, pendiente dagoen taldea, esango dala Real Sociedad C eta Mariñoen arteko partiduko irabazlea. Beraz, final aurrekoak, Paul Darrak FKT Elorrio eta Zarautz, pendiente dagoen irabazlea Real Sociedad C Mariño partiduekin. Vale, las semifinales han sido sorteadas de esa manera: Paul Darrak Elorrio primera semifinal y segunda semifinal Zarautz contra el vencedor de Real Sociedad C Mariño, que se sabrá mañana a la tarde. Ba, besterik gabe, eskerrik asko. Gracias.